Bueno, nik uste bat importantea horrelako egoeran aurkitzen naizenean, momentu krispante edo urduri edo estresanteak izan daitezkenez, barna sartzea. Ze askotan modu automatikoan jartzen geha eta arnasa kontzienteki hartzeak ere lagundu gaitzake. Dena den arnasa hartzeak ez digunez dena konpontzen, iruditzen zait importantea guk geure burua ere zaintzea. Ze batzutan hartzen dugu karga hori, gure seme-alaben etxeko ariketak egin behar izatearekin, eta behar bada nire beharrak ere badia beste batzuk, zaintzearena, deskantzatzearena, nik ere beste gauza batzutan ere dedikatzearena, eta beraz hor ere muga jartzea edo nire burua zaintzea ere importantea da. Zen norbere burua zaintzen ez duen zaintzaile kaskarra bihurtu boi da. Beraz, lehenengo parte bat izango zen hau. Bigarrena, etxeko ariketak, desberdintzea zeinenak dian, importantea da, eta etxeko ariketa horiek gure seme-alabei bidali dizkie eta gaina irakasleek. Orduan, ez da gure arteko gauza bat, gure arteko harremanean nik badauzkat nahikoa lan gauzak, etxeko gauzetan ere jartzizkioten tareak edo ine dituten gauzak, eta hori nik resolbitu berdet berarekin, baina beste norbaitek bialdu ditun ariketek dienez, hori ere dizberdintzen jakitea, hori ez da nire eginkizuna, ez da nire bete beharra, beraz hor nik zer rol hartu nahi dut, hori nik bidaliko banu bezala eta nek egin nahi dituten gauzak dira, edo beste norbaitek bialdu dio, beste espazio batekoak dira, eta hor bide lagun izan nahi dut ikusteko ze pasatzen nahi zaizu, zertan behar duzu laguntza, nola bizitzen nahi zau, ze gogorra izan behar du zuretzat, eta liberean, venga, segi join dezakegu edo zertan ahondu zaitzaket. Harreman hortan ere zaintzeko, ze bestela gureak egiten dugu arazoa, eta gurea egiten dugu momentuan gure harremanean ere prezioa ordaintzen du. Eta hirugarrena esango nuke, gure harremana zaindu nahi baldin badeu, por supuesto, gure interesa eta gure beraren ganako gertutasuna gertu dezakegula, eskola prozesuarekiko inguruan, edo gai horren inguruan, baina sarritan hor galderak hasten geanean, galdera horiek nahiko polizia edo rastreadore kutsua hartzen dute, ze normalean kontrola hona izaten dugu aspektu hori ere, orduan, harremana zaindu nahi baldin badeu, esango nuke galderak oso politiak izan daitezkela, eta gerturatzen, eta konexio hori indartzen lagundu gaitzaketela, baina interesantea da behiratzea nondik ari naiz galdetzen, zeatik nahi dut galdera hauek edo gauzabek jakitea, kontrola hona ditelako eta nire esparrura eraman nahi ditelako, edo benetan galdera edo interes genuinoak dauzkatelako berekiko. Eta gero, esango nuke baita ere, momentu honetan harremana zaintzeko, famili batzutan, etxeko ariketak egitearekin, momentu oso politak bizi ditzazkegula, seme-alabekin, eta elkarlanean, edo liburu bat eskolako irakurri berduna elkarrekin partekatzen, eta momentu konpartitu hori ere oso politia izan daitekela harremaneako, eta beste batzutan, egoera horietatik kanpo, bilatzea harremana eta gure espazioan enkuentroak egongo dienerako interesantea izan leikela, ezta? Ze batzutan igual, rato eharra pasatu elkarrekin eta izan da eskolako ariketekin, ze ondo, baina beste batzutan, indar gehiago jarri behar dugu, bestelako momentuak ere garantizatzen.